Bueno, orain arte ikusi dugu sarrera bat nola egin dezakegun arkatzari klik eginez. Ikusiko dugu orain beste gure edukinak sartzeko beste modu bat, eta da orrialdeen bitartez. Orrialdeak dakatena da ez direla aldatzen sarrera bakoitza sartzen den bezala, eta besteak bat bestean atzean gelditzen diren bezala, orrialdeak geratzen dira sailkatuak gugu nahi ditugun lekuan. Orduan, informazio jakin bat nahi baldin badugu beti euki gure blogean aldatuko ez dena, orduan erabiliko ditugu orrialdeak. Horretarako klik egin hemen, eta berezkoa da pagina principal, hau beti izango dena. Orduan, egingo duguna da orrialde berri bat eman, eta hemen ematen digu bi aukera. Bat orrialde txuria eta bestea orrialdea web helbide batekoa. Baina guk egingo duguna da orrialde txuri bat. Orduan hor klik egin eta agertzen zaigu lehen sarrerak egiteko agertu zaigun editorialen antzekoa, bakarrik eskubikaldean hemen aukeretan lehen baino gutxiko dakagula. Eta hori da, ez duelako ematen aukera hori etiketak eta holako gauza jartzeko. Hemen sartuko dugu guk idatzitako testo bat, itxatxi, eta egingo duguna da pagina edo orrialdearen titulua jarriko diogu. Agertuko dena pestainan. Hemen jarriko diogu lehenengo atala. Eta egingo dugu gorde. Eta publikatu. Ikusten duzu hemen lehenengo atala, lehen bakarra zegoen orrialde principala, eta orain dago lehenengo atala. Hemen emango diogu pestaina principalak, edo aukera honi emango diogu. Gure blogaren kabezeraren azpikaldean gelditzeko pestaina horiek. Eta beti gezala gorde egingo dugu aukera hori. Beste bat egingo dugu askar ikusteko zuek nola egiten den. Gauza berdina egingo dut, baina hemen tituluan jarriko diot bigarren atala. Eta publikatu. Gorde. Eta orain ikusiko dugu nola gelditzen den gure bloga. Hemen ikusten duzue orrialde nagusia eta lehenengo atala eta bigarren atala. Jarriko banitu atal gehiago, hemen agertuko lirateke. Eta esan bezala komenigarria hemen ataletan segun zenbat jarri behar ditugun, hemen jarri behar ditugu 5 o 6, titulua ezin du izan oso luzea, bestela ez lirateke kabituko. Ikusten duzu, lehenengo atalari ematen badiot, agertzen zaidala hori, eta bigarrenari ematen badiot, bere mamia. Eta besterik gabe,